zubilo jartzen eta erraniko akarria gaituzte gau nahi zure garrera. Apezateko hain dugu antatzen hartzen esan diren aipar gauza zuzentzean dira. Baina, no main beranekin eta mitzik hona dituzue, erraniko akarren ezkela, oso kozina hola. Bi egun hauetan erraniko herritarrek sekulako irizu erakustaldia egin dutela. Erakutsi dute, beraien jarritako konfiantza zagaitu jarri duen, erakutsi dute aukera bat ematen zaionean jendeak gauzak ondo egiteko alegina egiten duela, eta horrela, sistema honi aurka egitea izan diotene, jobeak izan dute aurreko sistemak ahalkin ez dutako arrazietara sistema honi kontra egiteko, eta erakutsi dituzten arrazioet ez dituzte aurkitu ez bat gauean eta ez da igande gauean ere. Eta ez diot esateagatik, ni neroni imitain zalean, ni neronek ikusi alezan dut dut erdi argola erantzun izan duen, eta leta guzti, erfania guzti, zorio baina bada izkiet, erakutsi zutelako, politiko horretena baino, kontientziazio maila handiagoa, eta apostuaren tamaina ulertu dutela, eta bere hartu dutela. Eta hori nahi duen esan, aurreteko eta bat, ez denako konsiderazio horretu bat dutela jara. Bueno. Eta adierazten egiten da, eta adierazten egiten da, eta mamila jana. Gaki tamien enpresa publikoa dela, eta bere buru nagusia, enpresei eta erakun behi lanuntza, mate adelarte lor zago, zago, sistema eta zago. Gaki tamien ez duela inola pasmorik, samako, horretzateko. Uke du inola pasmorik, samako, usteko, ero horretzeko. Adelante, lan eta lan, ari gara, samako, bere buru bat, erri ezteko. Hau da, bizitzatzea, amintzea, horregatik ari da samako, atentateko sistema zutazen, atentatekoak, bertitzapena, bere maximona, eramaten duela, datuak, erakusten ari bian ditela. Samakoaren gehiagoak, atentatekoaren alde egin du, eta gainerakoak, kokot kanpo, daude. Berri bitxasoren, dintosoek, kontrola gailu handiak izan arren, ez dute ezer, edo konpon bizirik jarri eta ez da jarriko. Guk ez dugu inolako armorik, Hernan Urrutu eta Oiartu, isolatuta usteko, alderantzik. Sanako mundu mailan gero eta indartuago ari den zero zaur ikuspegien lerroan jarri dugu. Etorkizunak irakortasunari egiratu behar diolako. Errazketa ordean, iraunkortasunaren antitesisa da. Mezura da, garbitasunean, eta atezatekoak arrisku ekonomiak, ekonomiak hartzen dituen. Arrisku ekonomikoak, errausten diak, ikartzen du. Baita bat dirurik, 4 milioi euro salutzeko. Eta gipuzkoak, ikotekatzen. Nahi dituzte gure osasuna, katetzen duen teknologia zahartitu batekin. Atezatekoa ez da katetxoa. Sekulako berrikuntza da, Gipuzkoan eta Jamaikan aregara dira. Lotxagarri edizten ari dira, eta ezakiten hori gendu kontu. Geniz itxasori ezaten dio, izekiten hasi horrela, arnaza hasteko, okertu egiten baita, hitz egiten hasi horrela. Ez azmantea gati, ez du azmantea dure, samarto, zelatea dure, zelatea dure. Zato zelatea gade, gezur, horro bile edatzu behar dure. Gezurra, ez dela inoz, egia inoz. Ez azamait edabide, bine eta berriz erabilita ere. Euskarren, edukion zian, makilazke, garezki, eta petrala. Airea bintzen, adibidea, kostu, ekonomiko oso altura. Zeion, kiloko, kontenera, bitu da nire, berroi, kiloko, horretan dut egin, emaraz. Eta azko dutxe horrekin ere, ez dut egin da, zenko biru, eta zei, entartzen, bete eta bintzen dituzten, kontenera. Buzgarret, edukion ziren, organikoaren, eguneko, amara da, bakarra ikintzen. Azetatikoa berriz, eguneko, zehuntzen. Eta, iruari da hori ziren, buzgarret, edukion ziren, kostean, edutu inoak, bere gaina hartu nahi. Sekulako, kostea da karrelako. Galde, egin diesa bendela bestela, odol, edorta, jaunari, amara, ondo
jartzen badak, eta bertan bera, utzi, duen, eta motera gartik usara dut nukian, galestia eta motera. Ez du zertarako galdu, eta zorik garrantzu gari jana ematenako balio. Gertan egin, lehenko astean, zaratzen, hilabetean baino, amaradik organiko gehiagoa bildu. Garbitari egin dugu diputazioak Gipuzkoa gobernatu daiteelako hau Napoles izango alitezela. Mehatxuak eta jango trabakuru nahi. Ez dute egiten eta ez dute egiten duzu nahi. Diputazioak jauregiti gobernatu nahi du, ez du onartzen udalo autonomia nini egiten dio. Jauzen moduan gobernatu dute. Usurbil, Oiartzun eta Hernaniko familiak diskriminatu egiten dituzte. Autokonpostatu nahi zuten familientzako autokonpostatzeko kajak ukatu egin dizkiote. Eta orain San Marko bera erosi behar izaten ditu. Zalaketak jarri dizkigute alde guztietatik. Zaborren monopolioa nahi dute. Eta zaborren magia bat bezala ari da jokatzen. Eta guk ez du hori onartzen inundik inora. Erraustegiak kosta ala kosta atera nahi dute. Gipuzkoa enpresa pribatuei entregatu dietelako. Hain, Gipuzkoaren ehuneko 41 ez da bat ere fiatzen diputazioarekin. Eta 44 aldiz zerbait fiatzen omen da. Gipuzkoaren gobernuak ez du sinesgarritasunik. Zerbaitik eta Gipuzkoaroi hitzak emanda ari delako. Erraustegi ere, Gipuzkoaren borondatearen aurka egin nahi dute, eta horita 15.000 sinauta horrein ere erantzun batez zain daude. Azken honetan esan diren barra bastegia guzti erantzun da egin gau, herritarrei zerbait zuak egu erdia horri dago, baina ez gara egia esan isa horretako politiketan sartzeko zale. Lan asko dukulako aurretik, Gipuzkoa zero zabon urralde izan dali, eta horretarako berrizuntza eta industria berdea bultzatu behar dira. Atez atzeko ezarpenekin batera. Horregatik jakin erazten dizuegu, ez garela hiru udal soilik, dozenaka herri atez atzekoa egin egin nahi dutela, bidera